Urdaibai Biosfera Erreserban Bizkaiko Foru Aldundiak Guggenheim berri bat eraikitzeko duen asmoak zerresan handia ekarri du Urdaibai inguruko biztanleengan. Beste arrazoi batzuen artean, Ricardo Bastidaren 1925ko eraikin multzoa dago museoa eraiki nahi duten leku berean, eta Guggenheimaren proiektuak sukarritan kokatzen den eraikinaren eraisketa ekarriko luke. Hala, Busturiko Txatxarramendi Kultura Elkarteak Bastidaren edifizio honek balio arkitektonikoa daukala berresten du eta ondare historiko izendatzeko eskatzen dio Eusko Jaurlaritzari. Halaber, Auzitegi Gorenean helegitea ezartzeko asmoa daukala esan digu. Salatu nahi dugula, gure udaletxiek izan berzala lehenengoa, egon berzala baieskorra horien alde, hori edifizio babestoen alde, horren kontrain dauela, interes partidistak eta interes ez dakigu hor enpresarial edo dalakuek horren alde. Gaur egun BBKaren udalekuak egiten dira Urdaibaiko zonalde horretan. Umie juten die eta hor egoten da aktibidade bat, horrek aktibidadie ja hasi die bai beste frente batetatik erasotzen, dala Kutxabanken aldetik. Kutxabanke, kontxe momentutan, hasi da umiel murrizketak eitzen. Naiz eta hori betiko moen jarraitu eta dana, ikusten da interes bat dagola kolonien aktibidadie bebai mostean gaitik. Afera honi dagokionez, Josune Aristondo Bizkaiko Kultura Diputatuak positibotzat jo du proiektua azpiegiturak kulturgintzaren onerako direla azpimarratuz. Bastidaren edifizioak ez duela balio arkitektonikorik gaineratu du. Ez da ordea Iñaki Uriarte arkitektoak esan duena izan ere honen hitzetan, edifizioak balio handia dauka eta daukagun ondare historikoa txikia izan da ere zaindu beharrekoa dela ohartarazi du. Halaber, EH Bilduri eskatu dio honen gaineko errekurtsoa aurkez dezan Eusko Legebiltzarrean.